Informazio goze eta eske ibili gara etengabe pandemia garaian. Obsesio bihurtu arte datuak eta datuak eskatzen genituen eta komunikabideek eman eta eman. Eta honekin batera feikak edo informazio faltsuak ere zer ote diren ikasi dugu. Kazetarien lana bestalde ez da erraza izan. Argi dagoena da beste alor askotan bezala digitalizazioaren aldeko urrats oso azkarra eman dugula denbora gutxian. Uxuerrei, kaixo. Kaixo. Kazetariontzat ere pandemia gogorra izan da, ez? Bai, gogorra. Ez gara okerren pasatu dugunak, baina gila da guk etxean bakarrik ez, kalean bakarrik ez, lanean ere egunero izan dugula hor presente koronavirusa. Behin eta berriz, egunero eta une oro. Eta erronka handia izan da. Ez duzu sensazio hori urte bete baino gehiago urte terdi egon garela gai berdinari buruz behin da berriz izketan idazten? Nik batzutan pentsatzen dut, baina norbaitek irakurriko du hau, jazta. Batzutan zalantzain ez dut interes informatiboa ere baduen eta badu kontatu behar delako gertatzen ari den hori. Baina ez dakit nola jendez ez duten aspertzen ez irakurtzera nio, ez da, hortan gabiltza. Neke pandemikoa ditu genioen behin, ez da, olako fenomenoari denek dugun horri, neke pandemikoa ja. Eta guk ere badugu. Eta igual nekatzen dugu guk geuk ere jendea, baina tokatzen dena da, kontatzea hori. Informazioaren gaindosia izan da? Gaindosia bada, bai, erauntxi bat. Eta, bueno, pandemia erauntxi bat izan da guzitan, ez da arlo guzitan, osasun sisteman zer esanik ez, osasunean lan munduan, eta informazioan ere den-dena jandu. Ikusi dugu eguneko albistegitan, telebistan 20 minutu, lehendabiziko 20 minutuak beti ziren pandemiari buruz, beti dira pandemiari buruz oraindik ere. Eta bai, sumatzen da, dena janduela, irentxi du. Ibai Fernandez, arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen gaude, Diario de Noticiasen. Zer moduzko bola da izan da zuentzat, Diario de Noticiaseko kazetariontzat pandemia garaia? Mugitua, zaila. Zaila eta berezia. Nire kasuan pertsonak tokatu zitzetan, aitatasun bajarekin batera. Eta beraz, lehenengo hilabete horiek ez nituen zuzenean hemen bizi, ez? Baina komplikatuak izan ziren, ez azken hemen redakzio handi bat daukagu, 30-40 lagun egon gaitezke momentu batzuetan lanean, eta hori jende ikaragarri bat izan da, ez? Eta, bueno, etxea jende asko etxean egin du lan. Behartu gaitu modu batean ere bai, nolabait ere, aurrera eramaten ari dugun digitalizazio prozesu guzti hori bizkortzeko modu batean, ez? Etxetik lan egitera ikasi dugu, modu handi batean, gauzak lehenago egitera ikasi dugu, webguneari garantzi gehiago eman diogu momentu honetan. Prozesu horretan gehunden, baina ezkarago egin behar izan dugu guzti hori, ez? Aktualiadeak ditzen zuelako, ez? Goizeko lehen orduko datu hori ezinbestekoa zen ematea lehenen gortuan jendeak interesantia zuelako horretarako. Bueno, egoera zaila, oso zaila, lan egiteko, egokitu behar izan gara modu batean, baina nik uste lagungarritzen segula modu batean, ez? Seguraski bi urtetan egin behar genuen prozesu guzti hori, ba seguraski zeia betetan egin dugu, ez? Egin dugu azkar. Ongi dago gaizki ez dakit, baina egin du hori da. Dena den, zuek nabaritu duzu irakurlegoan, irakurleko puruetan esate baterako, handipenarik edo gehiago dira orain, Diario de Noticias irakurtzen dutenak. Gure kasuan, nahiko kasu berezia da, gure sektoreak krisi sakon baten dabil aspaldi, prentxa irakurriarena, paperarena. Horri zentzu horretan, irakurle gero eta gutxiago daude, gero eta jende gutxiago kerosten dugunkaria, hori gure kasuan, baina guztietan berdin gertatzen da. Gainera gure kasuan ere arazo bat izan dugu, murrizketa guzti horietan tabernak itxi dituztenean, tabernek ez dute egunkaria erosi, ez? Eta gure bezero nagusietako bat dira tabernek, tabernetan, taberna ia guztietan doko egunkari bat, ez? Eta izan ere debekatu egin zuten, ez da? Periodikoak, aldizkariak eta baita kartak ere trukatzea tabernetan. Hasiera batean bai, hasiera batean ez zuten utzi, gero ulertu zuten baietz. Baina, gero tabernak itxi zituzten, gero bakarrik terrazak, askok arpidetza bertan bere utzi dute. Baina, hasierako galdera hori horretara itzuliz, irakurleik karagarria igo dira webgunean.
guk nabaritu batez ere digitalean, ez? Guk ere, bueno, apostu digital horretan gabiltza, digital first, ez? Da gure leloaren. Lehenengo webgunera bidali baditu galbisteak eta zentzu horretan, bueno, ba nabaritu dugu igoera handi bat, ez? Irakurle asko ondira, interes asko zegoelako, ez? Datuak berehala jakin nahi zituen jendeak, lehenengo adiez gu, lehenengo orduta sartzen genuen hasiera batean, zenbat kutsatu zeuden egun bakoitzean, ez? Eta herri zer nola ziren eta bueno, gero hori nolabait ere gobernuak berak emandu datu hori, hasien atzen ematen, gozinen horrela ematen, eta horrek zukan irakurle pilo bat, ez? Adibide moduan jartzeagatik, ez? Guk gure redakzioan daukagu pantalla handi bat, ez? Eta bertan, ba ikusten da, momentu oro zein den albisterik irakurriena gure webgunean, eta oro har ba, gure influentzia edo gure inguruan dabiltzen beste webgune horietan, ez? Gure kompetentzia nolabait esateko. Eta esango nuke, 10 albistetatik 7-8 beti, lehenengo 7-8 horiek, COVID izan dira. Juan Cruz, La Casta, arratsaldeon. Arratsaldeon, Ries. Zer moduz? Ongi dazu. Zer moduz urte terdiko pandemia garai hau komunikabidetan? Nekatuta gaudela oro har, ja ez da nagoela, ez da plural majestatikoa, izi eta sektorean eta lankiden artean somatzen den zerbait, baina ni gaineratuko nuke, bueno, nekatuta baina content egindako lanarekin eta harro egindako lanaz. Aha. Eta oro har nola ikusi duzu komunikabideen papera jokamoldea pandemia honen inguruko edo sindemia honen inguruko informazioa kudeatzerakoan? Ba, bueno, biztan da gizartearentzat aurrekaririk gabeko egoera muturreko bat izan dela, egoera latza, ezta? Ta egoera latz horretan komunikabidei egokitu zaien nolaiteko zubilana egitea agintari politikoen gizartearen eta zientziaren artean. Mm-hmm. Eta oso une, ez da nola esan, nahasian edo lokaztuan, ez da, zarata mediatiko handia izan da, polarizazio handia izan da, lehenik ere, bueno, bagenituen bitartekoak, sare sozialak, albidatzen zutenak, bueno, zurrumurruak, konspirazioaren teoriak eta barreiatzea, horretaz gain informazioa demokratikoagoa eta horizontalagoa egiten dute, baina diot, horrelako bideak ere baziren, eta horrean testu inguru zail batean zubilana egitea egokitu zaie. Nik uste dut hori egiteko tenorean arazo latzak eduki dituztela, batzuk egiturazkoak, esan gabe doa azken urteotan edo hamarkadotan, komunikabideen alorrean, sektorean gertatu dela merkantilizazio bat, ekarri duena prekarizazioa batetik, eta gero kazetaritzaren alorrekoak ez diren, edo kazetaritzarekin zerikusirik ez duten, berez ez duten irizpideak zabaltzea kazetaritzan. Behinena edo aipagarriena nire ustez, espektakularizazioa edo ikusgarritzea. Ba, hori ez da bat ere lagungarria, kutsatu kopuruaz edo are gehiago hildako kopuruaz hitz egin behar duzularik ez da lagungarria. Helburua ez baita izaten, ez da egite egoeraren larria behar bezala ponderatzea o baloratzea, baiz eta modurik harik eta aztoragarrienean zabaltzea, ez da. Eta gainean nik uste dut, torba gola beste faktore bat, eta da, beldurrarena, izuarena, edabide handiak oitu dira azken urteotan izua zabaltzera, kontrol sozialerako tresna ikaragarri eraginkorra delako, ez da? Eta egoera honetan ere joera horretatik segitu dute. Eta esanen nuke gainera, bueno, hor konibentzia eta zubi batzu badirela agintari politikoekin. Eta, bueno, kapitalismoa gainbehera doa, eta kapitalismoaren gainbeherarekin demokrazia liberal deitzen dituzten hauek lerratzen ari dira, joaten ari dira eredu autoritarioagoetarantz, ezta? Eta hor beldurra oso erabilgarria da horretan eta pandemia aprobetxatu dute horretan aurrera egiteko. Orduan, testu inguru horretan edabideentzat kazetaritza kritikoa egitea ba oso zaila izan da. Aipatu dugun horregatik guztiagatik eta nik uste dut bere badagoela beste kontu bat eta da pandemia baten erdian fina eta labankorra dela kazetaritza kritikoa eta arduragabekeria banatzen duen muga hori, ez da? Eta orduan horren ikusten dut bertigoarekin jokatu dutela hainbat edabidek. Gukeren ikuste badugula komunikabidek erantzukizun bat, ze azken finean gu gara informazioaren bozgorailu izan gaitezke, eta ni bintzat kontzientenez batzutan auspotu dugula mozakit beldur hori, ez da? Eta beldurrak nik uste egon behar duela, ze gertatu dena eta gertatzen dena larria da, baina batzutan igual guk elikatu dugu beharretzen moduan. Ez eta normala da didez, ba, batez ere talde kalte beren kasuan, ez da, adinekoak edo gaixotasun bat duten persona horiek ba, beldurtuago egonen dira, eta noski gure lerroburu potente horiek ikusi eta segurazki izua oso barnean sentituko zuten.
Bueno, bai, guk ere ospatu dugu beldur hori, baina agian kasu batzutan behintzat balio izan du ardura pixka bat ere zabaltzeko, ez dakit, hor zalantzak, beti zalantzak. Bai, eta bueno, komunikabideetatik oro har ardura informazioa zabaldu nahi izan dugu, hala eta guztiz ere batzuk esaten dute, bueno, oso menekoak izan garela, ez? Eta bertsio ematen ziguten bertsio ofiziala txintxo-txintxo zabaldu dugula, kritiko izan gabe. Bai, eta hori aurpegiratu zegu eta behar zelako aurpegiratze hori. Eta gaur agian guri exigitu digu edo exigitu diogu horri esker gure buruari ba pixka bat aratago bilatzea. Zirrikituak bilatzea, ba izan zientzia, ez, komunitateko bati galdetuta, izan beste kolektibo batzuek galdetuta edo pues zergatik ez ba soziologian adituak direnei, ezta, edo aztertu dutenei pandemia beste esparru batzuetatik. Nik uste horrek behartu gaituela. Eta igual oraindik ez dugu lortu beharra dina egitea, baina behartu gaituela beste norabait ere jotzera. Sakontzera, kasu batzuetan, edo behintzat beste begirada batzuk bilatzera. Unai Beroiz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, zu argazkilaria zara eta argazki potente batzuk egin dituzu pandemia honetan. Nik uste dut denok buruan dugula iltzatua. Zure aitonarekin egin zenuena hor, konta iguzu nolakoa zen argazki hori, zer ikusten zen? Bueno, hori izan zen apirilaren batean, Aitonaren etxean, Uharten, hor bizi da Aitona. Eta, bueno, konfinatutak geunden, denbora hortan. Eta nik egunkarira ni joan, zera, salbo kondukto bat hartzeko, ez, kalean lan egiteko. Eta orduan, bueno, esan nuen banua Aitonek ustera, ez, zelan dagoen. Orduan deitu egin nion, bera portalera jitsi zen, kalera irten nahi zuen, baina nik esan ezin zuela atera. Eta, bueno, hola, kristal horren tartean agurtu behar ginela, ez? Eta, bueno, nik kamara beti dara mat gainean, eta oso spontanea izan zen, ez? Eskua hola jarri ginen kristalean, eta argazkia egin genuen. Horrela, ez? Esku eta kristala erdian, eta, bueno, hoxe. Eta horrek simbolizatzen zuen pixka batean denok bizi izan duguna, ez? Pandemia honetan, elkarren ondoan, baino bere isita, eta ezin besarkatu, ezin ukitu. Bai, nik uste dut argazki hori momentu hortan oso birala egin zela horregatik, ez? Zeren jende askok igual identifikatua ikusi zela, ez? Momentu horrekin, ez? Gure familiako jendea o lagunak o ez dakit, bikoteak, bikotekin ez zin egon, ez? Eta orduan horrek uste dut piso handia izan zuela, ez? Arrakasta izateko argazki horrek. Bai, haizu nahi, eta bueno, zu ibili zara irudiak hartzenan eta hemen hilabete hauetan. Zeintzuk dira pandemiaren irudiak? Zuri ze geldituko zaizu buruan betirako? Hasieran, konfinatu egin gintuztenean kaleak, ez? Kaleak gutxik ikustea, Gaztelu plaza gutxik ikustea, isiltasuna, ezakite, jenderik ez egotea. Batez ere horiek, ez? Hasierako, ezakite, lau bost egunetan. Zeintzuk izan ziren gero pandemiaren irudiak, batzuk ez ditugu egin, ez? Ez digute utzi erakusten zer gertatzen ari zen ospitaletan, zer gertatzen ari zen zaharetzeetan, morgetan, orduan, irudioiek nik uste dut oso garrantzituak zirela egitea, piso handia daukate, gainera historikoak dira, eta batez ere kontzientzia egin dezakete gizartean, baina ez digute aukera eman irudi horiek egiteko. Orduan, horiek ere ez, egin ez ditugun irudiak ere badauzkat ere gogoan, ez? Erakutsi digute nahi izan duten pandemiaren bertsioa, nola baita esateagatik? Bai, izan ditugu kaleak utxik, izan ditugu jendea balkoietan, txaloka, ez dakit badirudi izan dela irudi ez hain negatiboa, ez? Ez dela izanen impactantea, ez? Gertatu dena, ez? Bueno, azkenean, bueno, jendea ikustxaloka ikustea balkoietan oso positiboa da, baina hori izan realitatea. Realitatea gertatzen ari zen ospitaletan, ez? Eta hori ez ditugu ikusi. Bertigoa aipatu duzu, informazioa kudeatzerakoan, Bertigoa, zuzen jokatu nahi duzulako, asko dagoelako jokoan, arduratxo izan nahi duzu, baina
Aldi berean, ba, kritikoa izatea, batzuk ulertzen aldutelako, ba, bueno, ez negazionista, baina bai beste bando horretan zaudela edo, horre, ba, pixka baten beldur hori izan dugu kazetariok, oroar, ez da? Bai, ni neure buruaz edo gure dabideaz ari bagara, irudipena daukat, bueno, gure hildo editorialean kazetaritza kritikoa, pentsamendu kritikoa sartzen dela bete-betean, eta esan dudan bezala, kazetaritza kritikoa oso irristakorra izan da baldintza hauetan, ez da? Batetik hurbiltzen altzinelako negazionismo horretara, okazionismo edo teoria ukatzaile horietara, baina ez horrekin identifikatuko nautelako ala ez, baizik eta zuk zabaltzen duzun informazio horrek, iritzia sortzen alduelako edo iritzia sortzen duelako zure komunitatean eta eragiten alduelako komunitatearen jokabidean eta komunitateak batera edo bestera egitea ekar dezake hildakoak egotea ala ez egungo egoeran edo bizi izan dugun egoera horretan, ezta? Eta gauzak horrela komplikatua izan da. Eta gero gainera kritikotasuna lantzeko bestelako arazoak izan dira. Zenbaitunetan edo hainbatunetan informazio iturri bakarra administrazioak izan dira. Esan egot, arestian aipatzen genituen kutsatze eta hildako eta kopuru hori dagokienez iturri bakarra zegoen eta administrazio publikoak ziren. Eta nago zenbait administrazio publikok nahieran erabili dutela informazio hori haien interes politikoen arabera. Orduan, bueno, zerbitzu publikoa, ongizate publikoa, informazio urria, ez da erraza izan. Uste dut, oroar erantzunkizun handiarekin jokatutela komunikabidek. Nafarroan bereziki. Agian, begiratzen badugu Espainia mailan, hor egon da ikamika politika gehiago eta interes politiko gehiago ikusitugu komunikabide zehatz batzuetan, ez? Batez ere eskuinari lotutako komunikabide batzuetan, ez? Baina Nafarroan oroar, nik uste, ardurarekin jokatu dutela komunikabide guztiek eta gehiago esan nuke kazetariek. Eguneroko albistean dauden kazetari, prentsa horreko traioten direneak, osasun sailera deitzen dutena jakiteko azken datua, eta nik uste gizartea oso ongi informatuta egon dela, ez? Zentzu horretan, beti sinesgarritasun guztia eman zaiolako botere sanitarioari edo kasu honetan osasun sailetik ematen zen informazio hori, ez? Sinesgarritasuna eman zaio informazio hori, eta sinesgarritasun horrekin bideratu da gero gizarteari, ez? Gizarteak jakin du momentuan zentzen egoera. Egoera oso larria izan da, eta jendeak jakin behaztuen hori, zen neurriak ere oso gorrak ziren, eta bete behar ziren. Eta jendeak ez ditu neurriak beteko, ez badu egoeraren larritasuna ulertzen, eta konpartitzen modu batean, ez? Eta eguneroko lana ere ez da erraza izan, ez azken finean hasi zenean ez genekien zenbat iraunen zuen, nolako izanen zen, joan gara improvisatzen, agintariak aritu diren bezala xe gu guztiok aitu gara improvisatzen gurean, ez da, eta gure kasuan komunikabideetan, eta hor sartu izan gara dinamika batzuetan, terminologia batzuetan, ba ez dakite, igual orain ikusita, ez dakite, igual desegoki ikusten ditugunak esate baterako, hau gerra bat da, borrokatu egin behar dugu, virusaren eta egoera honen aurka. Bueno, nik hor plural maiestatikoa enuk erabiliko, esan dut plural enuk erabiliko, gure irratian adibidez ez dugu iztegi hori erabili, ez da? Baina eskapatzen zaigun nahi gabe askotan, ez? Bueno, hitzen bat eskapatuko zitzaigun, baina irudipena daukat iztegi hori etzela barreiatu kasualidadez, une horretan berean, eta inzuzen ere, bueno, estatuko botere faktikoen oniritzia irabazte aldera, Espainiako gobernuak bere agerraldi publikoetan militarra jartzen zituen inguruan, beste inguruko gobernu guztiek ez bezala, eta nik uste dut zela kasualitatea izan, eta gainera hor, bueno, egin zutela zurik eta operazio bat ere armadaren inguruan, eta zertarako behar dugun armada bat, alako salbuespenezko, bueno, hor bat zegoen, alako kombo ikaragarri bat, eta irudipena daukat zenbaitzuk, eta Euskal Herria irratiak, eta inguruko beste egin bat edabidek, hasieratik ikusi zutela hori onartezina zela, eta nahiko jarrera kritiko eki genuela horri dagokionez. Eta bestelako onurarik ere, ekarri duta da, indartu dituela alaber tokiko komunikabideak, gurea bezalako, Euskal Herria Irratia bezalako edabideak. Zergatik, ba, bidean ikusi behar izan dugulako zer egin, eta bidean egin duguna izan delako, ba, da, ez bakarrik informatu edabide handiek bezala, datu ez eta enparau ez,
baizik eta gertu-gertuko errealitateaz. Ba, elkartzaintzeko sortu diren sareez, edo gure auzoan edo gure herrian bizi diren, bakarrik bizi diren edadutuen egoraren inguruan, ezta, jei deituz eta gure kasuan antenan sartuz eta bueno, horrelako gauza asko egin ditugu edo aurrentzako adibidez, konfinamendu garaian etxean ordu asko sartuta eta asper-asper egina eman zuten aurrentzako espazioak sortuz. Bueno, konpainia eginez, hori ere aipatu beharra dago, esan edo konpainia eginez bertatik bertara, ezta? Eta irudipena daukat, bueno, ba, lagundu dutela oso egoera larrian komunitatea kohesionatzen eta komunitateak asko eskertu duela. Gure kasuan feedbacka ikaragarria izan da, inoiz baino handiagoa, inoiz baino mezu gehiago jaso ditugu eskertzen eta gure programazioan parte hartzen eta ekarpenak egiten. Eta irudipena daukat hori ez dela fenomeno isolatu bat, ez dela irudipena ez, jakin badakit hori ez dela fenomeno isolatu bat, ez dela soilik Euskal Herria irratiari gertatu zaiona, baizik eta tokiko hainbat eta hainbat edabiderekin gertatu dena. Eta hori ere kilometro zeroko produktuak eta produktorien artean, produktua zentzurik onenean eta ez kapitalista denean, ba, informazioa, tokiko informazioa eta komunitatea kohesionatzen duten komunikabideak egotea, ba, irudipena ez oso albiste ona dela. Eta galdera bat, zu nola ibili zarete argazkilariok esate baterako ba irudiak kudeatzeko? Hau da, egunero ibili izan gara solasean gai berdintzuen inguruan, bueno, gai bakarraren inguruan, ez da pandemia datua gora bera eta egunero zer irudi berdinak, argazki berdinak, ja pixkat aspertuta argazki berdinekin. Bueno, bai, azkenean zaila da, ez? Zeren pandemiak dena eten zuen. Orduan gai bakarra zegoen, adibidez egunkarian, o telebistan, o irratean berdin zait, gai bakar bat zegoen bakarrik, zera, 70 horri alde betetzeko, ez zegoenez, deus. Orduan, boa, zaila izan da, ez? Baina, bueno, baita ere ekarri duena da pixkat ere kazetariak eta argazkilariak ba horri buelta zailatzen ematea, ez? Agian gehiago pentsatzea gaiak, pandemiaren inguruan, baina bueltatxo bat ematea, ez? Eta batez ere azkenean, ja, hilabeteak pasata gero pandemia positiboan, ez? Jartzea pixkat, ez? Jendeari ere, ezakit, esperantza pixkat emateko, bestela urte bat osoan, ez, dena pandemia negatiboan, ba, erakusten, ba, aztia, ba, irakurlearen txatere zaila, eramatea. Gogorra. Oso ongi, ba, unai, benetan eskerrik asko, gurekin izateagatik, eta ongi segi. Eskerrik asko zuei. Eta bukatzeko, Juan Cruz, gure hildo editoriala erabakitzeko, nolabaiteko askatasuna dugun komunikabide txiki independienteok, ze irakaspen atera beharko genuke egoera honetatik. Banik esan enuke, lehenik eta den gurea bezalako edabide txikiok, tokiko edabideok oso argi euki behar dugula gure zio nagusia, gure sede nagusia, gure funtzio nagusia dela, gure komunitatea kohesionatzea eta horren zerbitzura egotea bereziki molde honetako egoeratan. Eta beste irakaspen bat izan daiteke, gehiago entrenatu behar dugula, kazetaritza kritikoa, bai, esan dut, aipatu dugu zer nolako arazoak euki ditugun hori jorratzeko independenteagoa gara, edabide handiak baino, haiek iragarle handiak dituztelako, haiek korporazio handiak eta banketxe handiak eta inbertsio talde handiak dituztelako gibelean, eta mozala ezartzen dietelako, gu askea gara, gure komunitatea da, gure nagusi bakarra, baina gazetaritza kritikoa egiteko, ba nik uste dut entrenamendua behar dela, lehendik ere egiten genuen, baina ez muturreko gera batean, akaso ez horren behartuta, eta iruditzen zait, bueno, ba, zer pentsa eman beharko ligukeela, konparaziora kontrol sozialaren inguruan, horren aitzinean zer egin, ezta, horrelako dinamikak estatuak martxan jartzen dituelarik zer egin horren aitzinean, naiz eta egoera muturrekoa izan, ezta, ikusi dugu nola ezarri duten alarma egoera bat, nola naturalizatu dugun etxeratze agindu bat, nola kolore guzietako poliziek hartu duten askoz jarrera autoritarioago bat, eta bizi genuen egoera bizitzen ari ginenez, bueno, kritikatu izan dugu, baina modu apalean, eta nik uste dut hor badagoela zer pentsatua, nire ustez, arestian aipatu bezala,
ba, kapitalismoa gainbehera egiten ari den honetan, ongizate estatua ondoratzen ari den honetan, liberal deitzen dituzten demokrazia hauek egin behar dutelako autoritarismorantz, halako krisiak edo muturreko egoerak baliatuko dituzte bidezidorrak hartzeko eta azkarrago joateko horretarantz, eta horrelakoen aitzinean nik uste dut komeni dela gauzak aldez aurretik jada nahiko edo oso argi eukitzea eta jakitea nola komunikatu eta nola azaldu zergatik ez diren onargarriak zenbait gauza. Uh-huh. Arduratsu bai, baina ez hotzan. Bai, hori da, ez hotzan eta naturalizatu gabe berez eskubide murrizketa handiak direnak. Uh-huh. Ni enaiz esaten ari etzinik beharrezkoa etxeratze agindua edo konfinamendua honek jakin batean etzenik beharrezkoa, baina ez dezagun naturalizatu, ez dezagun normaldu, ez dezagun barneratu estatuak noiz nahi ezartzen aldutela horrelako zerbait, oso muturreko egoeratarako da soilik, eta ez dezagun guk geuk egin konparaziora baztakit Balkoiko poliziarena, ez da, hor arestian esan bezala, elkartasun sare zoragarriak egundu dira, Balkoiri Balkoira ere elkartasun keinu ikaragarriak ikusi ditugu, eta nik uste komunitatea kohesionatu egin dela, baina aldi berean joerak ezkagarri zenbait ikusi ditugu, uste dut gutxiengo baten joera izan dela, baina gutxiengo batek eukidu joera urkoa salatzekoa eta salatari lanak egitekoa, eta bueno, horrelakoen aitzinean ere nik uste dut zinkatu behar direla jarrera. Hori da. Juan Cruz Lacasta, benetan eskerrik asko gurekin izateagatik. Ez zuri, Reyes. Eta, bueno, orain da, akaso, gogoeta egiteko unea, ez? Ja, bueno, garai honetan, esanen genuke, guen dikan ez da dena bukatu, baina, bueno, garai honetan ja, gogoeta egiteko garaia. Kazetari bezala, zer egin dugu gaizkiola oroar edo ze aldatu beharko genuke urrengo pandemiarako? Ba, gian gehiago jo arnaz luzeko kazetaritza hori egitera, ez da? Bat ez ere dudan horregatik, sekulako abiada izan du pandemia honek eta gure hitu gara abiada hortan. Jarraitu nahian ez da abiada horri eta gen jo beharko genuke sakonago aztertzera eta dakiten egin galdetzera, bat ez ere. Ez dakit urrengo pandemianik egonen den. Eta ez nahiz azartzen esatera urrengo ari hobeki erantzunen diogula, Igual berri sartuko ditugu hankasartze berak. Eta ulertuta bakoitzari bere dimensioa behar zaiola ez dugula bilatu behar lerro buru potolorik, bazuten ez dago. Ez da, eta ez da bilatu behar titularra, igual gaur ez dago, eta itxin beharko dugu biharko datuek, biharko egora zer dioen. Igual zenbakiei garrantzi gutxiago eman. Beitu, hortan igual zenbakiei akatsa egin dugu, ez garrantzi handiago eman diogulako zenbakiei, baizik eta aztu dugulako batzutan zenbakiei personak birela. Ez da hori gertatu da askotan, ez bakarrik kutsatuen kasua, baina zenbat erioz izan dira aste betean eta zenbaki hutsa eman dugu. Eta hori eman behar dugu, zenbakiak direlako ez dugu ezagutzen izena bizeni, baina batzutan aztu zaigu egual. Orain gertatu da hemen pandemian eta gertatzen da egunero Afrikan hiltzen direnean ez dakitzen bat persona eta guk zenbaki hutsa eman eta ez gara hartzen persona, eta zenbaki horietako bakoitzaren atzean persona bat dagoela, ez? Orduan, ez dakit. Nik uste batzutan informazio oso hotz eman dugula, pandemia honetan, jakin gabe edo hartu gabe beharra dina personak birela horratzean. Eta hori ere ikasi beharko genuke horrengo pandemiarako. Uxu Errei Berriako kazetaria, benetan eskerrik asko gurekin izateagatik eta ongi segi. Eskerrik asko zuei. Nolabait ere, pandemia honetan ere bai, desinformazioa ikaragarri zabaldu da baita ere. Ez komunikabideen aldetik, baina bai sare sozialetan eta beste informazio iturri zalantzagarri batzuei sinesgarritasun asko eman zaie, ez? Zure WhatsAppean heltzen baldin bazaizu, ba gure edo beste edozein komunikabideko albiste bat eta parean jartzen dizute, ba inungo sinesgarritasunik ez daukan beste tipo baten beste titular bat, ba horren parte bat dago, ez? Naiz eta segurazki ba informazio baten atzean dago kazetari bat informazioa kontrastatu egin duena eta bestean dago ba inungo lan teorikorik gabeko ba informazio iturri zikin eta interesatu bat, ez? Baina hor ere konfusio ikaragarri zabaldu da eta nik uste horretan ere komunikabide tradizionalen ikuspuntu horretatik hausnarketa beharko da, ez? Nola frenatzen diren informazio iturri faltsu horiek
nolabait ere informazio iturri tradizionalen kontra egiten dutenean, ez? Hor ekilibrio zaila bat badago eta zaindu beharko duguna, ze bestela informazioa benetan ona eta garbia ez baldin bada, nik uste gizartea oso kaltetuta atera daiteke, ez? Pentsatu momentu honetan horrela gertatu izan delako, baina hemendik 10 urtetara informazio edo komunikabide tradizionalek ez baldin badaukate halako struktura egonkor bat eta edozeinek baldin badauka bere informazioa bere kabo zabaltzeko aukera, ba agian desinformazio handia izango litzateke, ez? Eta kontekstu horretan hartu diren neurriak, hartu diren erabakiak mantendu eta betearaztea benetan zei izango litzateke. Gauza hauek oso ongi pentsatu beharko ditugu hurrengo pandemia iritsi arte. Ez da iritsiko, edo iritsiko baina lehenago. Bueno, espero dugu ez dakit. Zuzu uste duzu. Ba, euskalo ez. A ber, nik bakarra bizi izan dut, ez espero dut besterik ez bizitzea, baina bueno, ba, pasatzen bada, ba, egin beharko dugu beste modu batean, ez? Baina benetan, atera ez garen honetan, bigarren batean pesatzeare gogorra egiten zaigu. Bai, igual sanitarioa ez, baina bestelako pandemiak baditugu, ez? Prekarizazioa eta bar, komunikabideetan. Aldaketa klimatikoa dator hori bai, ez? Hori erronka garrantzitsu bat izango da. Eta hori ere badago, komunikabideetik ere gauzak ongi informazioko aukera, ez? Egun hauetan ikusi dugu polemika ikaragarri bat, haragia jan behar den edo ez jan behar, ez? Politikaren artean, Espainiako presidenteak, ez? Nolabait ere txantxetan hartu du kontua, ez? Ez, kontu serio eta serio da, eta ongi informatu behar zaio gizarteari horretan. Esaten bazaio gizarteari aldaketa klimatikoa ez dela arrisku bat, benetan ez dagoela arazorik, plastikoak ez duela inongo kalterik sortzen, eta alako, bueno, ba, ukuilu eta makrogranja horiek bueno, errentagarriak izan daitezkeela, ba, nolaitera haragia merke ateratzen delako, ba, segurazki ondorio larriak izango ditugu hurrengo urteetan, ez? Horretarako ezinbestekoa da gizartea ongi informatuta egotea, ez? Ibai Fernandez, benetan eskerrik asko uhartzeagatik hemen Notiziaseko erredazioan, eta ongi segi lanean. Bai, eta ongi etorriak zaretela beti hemen.